Urtarrilak 16, atxaldeko 3:04. Gaur, Unai Herri eta Aizpurua elkarrizketatzeko ohorea daukat. Unai, lagun handi bat, lehenguzu, Aizpurua eta biok, Bai, erreferente, eta beste hainbat gauzen artean, entzuten zaituela, sentiarazten zaituen gutxi horietako bat dela. Ausartzera, esatera ausartzen naiz, bai. Apo nahi, mi esker aukera emateagatik. bueno, placer bat, Josu, eta jo, hitz horiek oso politxak, eh? Eskertzen dizut pila bat. Poste naiz. Azteko eh, irudi batzuek partekatuko zurekin. Venga, ba, aurrera. Ea zer... Joder, aipa, tío. Hori nun dakazu material hori, Josu. Noiz da, Unai, halako baten egon zinen azkena, Entzierro batean. hori da. Bueno, azkenengo entzierroa korritzuna bala, 2023ko irailaren 30. Ondo gordeta daukat, fetxa, bai, bai, bai. Nuen gutxio espero. Zuk halako hain zehazki esatea noiz izan zen. Bai, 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 Unai, bai. zer zen zuretzako, zer da zuretzako, zer ematen dizu zuri entzierro baten egoteak? Bai, bai. Galdera ona, bai. Jo, askotan galdetu diote hori nire buruari ere, bai, ezta? Eta ez dut jakiten erantzuten. Ze seguramente arrazoi maila hortatik arutza doa, ezta? Eta gauza logikoetatik arutza doa. Bueno, seguramente badauka zer ikusia, ezta? Txikitako hainbat esperientziekin. Eh, bueno, bakizu, ezta? Gure herrixan algoi barren soka muturrak beti tradizio handia eduki eta nik modu batera edo bestera familixan eukinaban aukera, soka mutur horretan txiki txikitatik parte hartzeko aukera. Eta, bueno, hor sentitzen dian emozioak zuk ere ondo dakizu, konpartidu izan dugu olako esperientziarik elkarrekin. Hor sortzen dian eta sentitzen dian emozioak horrek erabat lotzen zaitxu, ezta? Claro, kontua da, mundu guztiak ez duela hori bizi modu horretara eta emozio hiekin, baina nik uste dut horrekin daukara zer ikusia, ezta? Bizitzako beste gauza askokin bezala, eraman dezakegu gaia maila razional batera, edo gaia nik uste dut maila emozional batean dagoela. Eta seguramente txiki txikitatikan, ba, bueno, beti euki dut joera, ez da, kirolerako, korrika itxeko, hori beti gustatu zaitez. Orduan, eh, claro, zezen baten aurrean korrika itxe horrek, ez da, eta horrek sortzen duen adrenalina, eta kompetentzia sensazio maila, osea, hori ezin da deskribatu, ez da? Eta seguramente horri engantzatu izan naiz, edo engantzatu nintzen, ez da? Txiki txikitatik. Gero bakizu urte askoan, ez da, nire eskola bidean, ba ezin hori egin, ez da? Eta, eta, eta gero behin retiratuta gero, ba, hor urte batzutan, ba, benetan esperientzia potenteak eukin itxu bai. Ez du sekula astuko zela behin esan zenidan, niri honek bizitza ematen dit. Horrekin gelditzen naiz, Unai, horrekin gelditzen naiz. Bai, ez dakit esplikatzen ondo, ezta? Eta beti galdetu izan du, baina badauka, ez da, arrisko daukaten jarduerek, badakate horrelako, bueno, oinarrian badaukate horrelako, ba hori, ez da, erantzun emozional oso primitibo bat, ezin dana esplikatu, ez da, hitzez eta logika, ez bizin behar da hori. Eta, karo,
horrelako egoera batean aurrian, ez da, korrikaldi bat itxeak eta adrenalina, horra askatzen den adrenalina, emozio hoiek, ba, benetan konektatzen zaituzte berriz ere bizitzara, ez da, eta, bueno, nik oso esperientzia oso potenteak eduki ditut hor bai. Pasio bat dela esan dezakegu. Ze pasio gehiago dituzu Mm. nahi? Ona, galdera, ona. Bueno, beti gustatu zait, ezta? Nire pasioen artean, eta badaukazer ikusi asko gorputzakin, mugimenduarekin, jarduera fisikoakin, baita erraunkekin ere bai, ezta? Nire pasioak beti lotuta egon dira horra, ezta? Ba, bueno, ba, seguramente hau, zezenen aurrean korrikaitxe hori izan da, bueno, gehien piztu nagoen pasioetako bat, baina, bueno, ba, mendira joatia, bueno, eskalada, egin izan dut horrako kirolak ez, urpeko arrantza ere bai, ezta? Izan da horrelako kirol bat, txiki-txikitatik ere probatu izan dutena, egin izan dutena. Eta uretako beste kirol batzuk ere bai, ez da gaur egun, ba, igual surfa gehiago probatu izan dut. Bueno, kirola beti uki dut, ez da pasio bezala, ze hor ondo sentitu naiz. Eta, bueno, kirola ja lagun artean, edo olako jarduera bat lagun artean, ba, hori izan da, ba, seguramente, bueno, ba, oso elementu importantea bai. Eh, Lagun artea, aipatu duzu. Zenbat aldiz, elkartu zara azken 3 urte hauetan mahai goxo baten inguruan, tertulian, bazkaltzen, zerbait hartzen. Bai, ba, seguramente nahi baino gutxiago, ez da? Bueno, bakizu, azkenengo, bueno, ba, justo 23ko irailetik, ez da, osasun arazo batekin egon naiz, eta oraindik ere, ba, banago, ez da, rekuperazio fase horretan, bueno, osasun arazo honek eraman nau situazio oso Unai, komplikatu. barkatu nahi, gelditzea, Bai, baina hortaz hitz egingo dugu beranduago. bai, Bai, vale. beraz, esan duzun bezala, nahi baino gutxiago. Eta, Bai, bai, den elkartuz ere, familian ere, adibidez, azkenengo gabon hauek, ikusi izan du zure Instagramean, bakar-bakarrik, ezin izan zara bildu zure familiakin nahi bezala edo. esan bezala, bueno, gero hitz egingo dugu gehiago osasun arazoari buruz, baina bai, bueno, hainbat neurri hartu behar izan ditut nire bizitzan, eta neurri horien artean, ba, zaildu du asko kontaktu soziala jendeakin, ez? Eta bueno, hori oso elementu izan da benetan, osasun arazo honetan, sufrimentu iturri oso importantea. Eta aislatu beharra, ezta? Eta, bueno, polik-polikarin ez rekuperatzen, osasun arazotik eta aldi berian ere kontaktu sozialetik, gero eta kontaktu sozial gehiago ukitzen ari naiz, baina oraindik ere ba, asko zaindu behar dut, ze benetan kalte handia itzen dira. Konte duzu nahi, zenbat, ze familia daukazu, ze adin dute zu seme alabek. Bueno, ba, bitxu oso galdera politxa, azken 10 urtetan, bueno, ba, bi izatetik, ez da, bikotea eta bisok bizitza izatetik, ba, pasatu gera bost izatera, ez da, familian, ba, 3 seme-alaba dauzkat gaur egun, bost bizi gara etxean, bueno, esan nuke zazpi, ez da, nire aita ginarreba eta ama ginarrebakin ere oso gertu bizi gara, behian bizi dira gurekin, eta asko konpartitzen dugu gurekin, ez da. Eta gaur egun, bueno, nire bikotean herrian bizi gara, Amurrion, eta, bueno, hemen, ba, nire bikotean familiarekin harreman handia daukagu. Eta gero, bueno, baita ere nire gurasoekin, astean bizpairu aldiz etortzen dira, bisitara, eta gurekin egotera, eta, bueno, saiatzen gara mantentzen harremana. Bate urte zituzten umeak, Ba, gaur egun, bueno, dauzkagu bikiak, Paul eta Danel, 10 urte, orain, 26an, otsailean ingo dituzte 11, eta txikia Sare, 7 urte dauzka, 8 egiteko orain, 26an. e,
jendearekin elkartzeaz eta ari garela, zer gertatzen zaizu leku itxietan sartzen bazera denbora askoan? Zer gertatzen zaizu bi ardo kopa hartzen dituzu? Ze sentsazio, ze sintoma? Bai. Bueno, desarrolloten osasun arazoak asko zailtzen dira, bueno, eh, batez ere testu inguru itxietan, ezta, kimikoak erabili badia, ezta, garbiketako kimikoak, edo bestela perfume, ambientadore kimikoak erabili badia, ba, kalte handia itzen dira. Nire gorputzak momentu batean iritsi da ez dula toleratzen, ezta? Toxikorik. Eta hori da salpena, ezta? Adibidez, alkoholik 2023an izan nuen ba, horrelako esperientzia bat, ezta? Nire gorputzak ez du alkoholik toleratzen, baina alkohola ez duen toleratzen bezala, ba ez du toleratzen ambientadorerik, ez du toleratzen perfumerik, ez du toleratzen produktu kimikorik, ezta? Ba, garbiketa produktu kimikorik. Eta, bueno, hainbat reakzio fisiologiko gertatzen zaizkit momentuan bertan, baina batez ere hurrengo orduetan eta hurrengo egunetan. Eta, bueno, ba, hori da asko zaindu behar dutena. Horrek eraman hau, ba, bizitzakiko perspektiba era bat aldatzera, ez da, eta gauzak beste motera ulertzera. Eta konturatzen zera, ba, benetan, gure ingurunean, ba, produktu kimiko izugarri pila dauzkagula, oso zabalduta, oso normalizatuta, eta bueno, ez dago kontzientzia mailarik horren inguruan, ez da, eta, bueno, gaixotasun hau daukagunok, ba, sufrimentu handia daukagu, ze sozializazio eremu horietan, ba, oso zabalduta daude produktu hauek, ezta? Eta baitu, sozializazioa ere alkolari oso lotuta dago, ezta? Eta orduan, bueno, gertatu zait, izan da bi urte hauetan, ezta, gertatu zait, ba, zela da, enmontre, ezta? Sozialki eukien dut kontaktu bat, baina asko zailtzen dit gaixotasun honek. Orain dela pare bat hila eta egongo nintzen ni Unairen etxean, Mhm. pasiatxo bat eman genuen, Bai. bere etxean bazkaldu genuen, eta halako elementuekin topo egin nuen. Kontegu Unai, zer da, nola daukazu etxea, ze gauza dituzu, zertarako? Bai, ba, oso galdera interesante Josu. Bitu, gaixotasun honek gertatzen dana da nire organismoak ez da bai toxiko kimikoak edo toxiko fisikoak, ze toxiko fisikoak dauzkagu gure ingurunean gaur egun, eta beste Mhm. hainbat toxiko ere bai, ez da? Ne oso gero hitz egin dezakegu ere bai, ze harremanak toxikoak izan daitezke, baude emozio toxikoak, baude jokabide toxikoak, ez da? Toxikoa oso kontzeptu interesantea da gaur egun, ez da? Eta neurganismoak galdu duera bat gaitasuna estres horri, ze hori estres horre bada, estres horri aurre egiteko, ez da? Orduan, bueno, maila fisikoan badaukagu toxiko bat, gainera ikus ezina gana, eta oso zabalduta dagoela gure inguruan, batez ere azkenengo urte hauetan, eta da kanpo elektromagnetikoa ditzen zaio, ezta? Kanpo elektromagnetiko artifiziala. Kanpo elektromagnetiko artifiziala da gure, bueno, ba, argindarrak, ezta? Etxeetan eta daukagun argindarrak sortzen duen horrelako kanpo elektromagnetiko artifizial bat, baina gaur egun, ezta? Ba, aldean, 24 orduz daramagun aparatu hauek, ezta? Konektatuta daude etengabe eh, radiazio bat soltatzen duen antenei, eta hori bezala batxean dauzkagu ordenagailuak wifiak, ezta? Eh, bueno, honek ez dauka precedenterik, ezta? Azkenengo 20, 30, 40 urtetan gizakia inguratzen duen kanpo elektromagnetiko artifiziala izugarri hasi da. Eta nire intolerantzietako bat kanpo elektromagnetiko horri ere bai da. Eta orduan horrek eskatzen dit, ba, nolabaiteren neurriak hartzeko, ezta? Batetik, ba, bizi naizen etxean eta lo egiten duten logela, ba, ahalik eta kanpo elektromagnetiko gutxien eukitzea, eta bestetik ere, ba, nolabaitere protekzio elementu batzuk erabiltzea. Gaur egun teknologia sortzen ari da, ezta?
babesteko kanpo elektromagnetiko ontatik. Eta teknologia hau erakutsi duzuna, bueno, ez dakit marka esatean edo, baina, bueno, ez daukat interesik. Egiten duena da filtratu, ez da, kanpo elektromagnetiko artifizial hori nolabait ere filtratzen du, eta gizakiarekin eta giza zelularekin koherenteagoa dan kanpo elektromagnetiko bat sortzen du. Ze kanpo elektromagnetikoa beharrezkoa dugu. Gure zelulak behar dute. Ze kanpo elektromagnetiko behar dugu? Ba, behar dugu naturak daukan kanpo elektromagnetikoa, eguzkiak daukana, itsasoak daukana, ezta? Horrek, hori informazioa da gure zelurentzako ondo funtzionatzeko. Aldiz, artifizial honek sortzen du nolabaiteko inkoherentzia bat gure zeluletan eta hainbat sintoma eta hainbat gaixotasun. Eta esplikazio nahi. Latza. Kirol, bueno, esan duzu lehen, eskolen horietako zerala. Kirolari dagokionez, eh, azken urte hauetan, nola, nola aldatu da kirola egiteko frekuentzia, intentsitatea, konta duzu? Nere bizitzan? Bai, zure bizitzan, bai. Bai. Bueno, osasun prozesu honetan, ba, hori elementu hori ere oso garrantzitsua izan da, ezta? Bueno, hogeita hiruan, ezta, hogeita hiruko udazken hartan gaizki sentitzen hasi nintzanetik, ba, ritmo maila asko jetxi behar izan dut zentzu guztitan, ezta? Lan mailan, baina batez ba, jarduera fisikoa, ariketa fisikoa entrenamenduari dagokionean. Ni orduan, otairuan nahiko indartsu sentitzen nintzen, eta bueno, ba, astean lau bost entrenamentu egiteko gai nintzen, eta gainera entrenamentu intensoak, eta bueno, lehen ikusi dugu, ez da, entzierrotan korrika, hau da, esprinak itxeko energia ukitzen aman, eta bar. Lehengo kezkatzen hasi nintzen gai hau izan zen, ez? Sentitzen aban nire gorputzak ezaukala energiarik ariketa egiteko. Gai nintzen bestelako jarduera batzukin jarraitzeko, baina ariketa egiteko ez. Eta prozesu gogorra izan da, ez? Benetan, ba, mugimendua beti izan da niretzako garapen fisiko eta emozionalerako eta sozialerako aukera oso polita. Eta utzi behar izan nion, garai batean ezin nuen ariketarik egin, bakarrikan paseatu bakarrik egiten nuen. Osa, duela hilabete batzuk paseatzen bakarrik. Azkenengo hilabeteetan berriz ere, bueno, ba, energia maila eta hobetzen hasi naiz. Eta gaur egun, bueno, bi, hiru entrenamendu, lehengo astean aitortu behar dizut, lau egin nituela, baina kostatu zait rekuperatzea, bi, hiru entrenamendu. Eta izaten ari da oso, ez dakit, osasun enfoke oso biogerontologikoa, ez? Esan dute, ba, bueno, batez ere indar ariketak eta askoz gehiago ez. Egia da, oin, badaramatela ja aste batzuk, ba, pizkat, korrika pizkat zerbait intenso egiten hasi naizena, eta esprinen bat egin dut. Eta, bueno, nahiko ondo toleratzen ari naiz, eh? Baina, bueno, hor ere asko jetxi dut erritmoa, bai. Eta dura, unai. Zeintzu dira zure elikadura ohiturak? Jo, ba, prozesu honetan ere bai asko ikasten ari naiz, ez da, benetan nire gorputzak zer dan ondoen toleratzen duna, ze gaixotasun honetan, gaixotasun hau daukagunok kaltetuta eukitzen dugun aparatu bat digestio aparatu izaten da. Eta nik arazo handiak eduki ditu digestio aparatuakin. Egon nintzen hilabete batzutan, lehen kontatu dizut bezala, ariketarik ezin egin, baina ia ezin ezer jan ere ez. Osea, eta bat konturatzen da, prozesu honetan gorputzak errazen toleratzen duen elikagaia zeintzu dian, ezta? Izaten ari da, bueno, ikaskuntza bat maila askotan, ezta? Baina maila horretan ere bai. Eta aitortu behar badizut, eta gero gainera jodot ere bai, ezta? Liburuetara, evidentzietara, zer esaten du literaturak honetan, ezta? Eta bat dator. Bueno, giza elikadura dauka zer ikusia
orain, gainera Ameriketako Estatu Batuetan onartu berri den piramide batekin, ezta? E, hau da, behar dugu animalien proteina eta grasak batez ere, ezta? Eta nire elikadura gaur egun oso zentratuta dago horretan, ezta? Arrautza, haragia, arraina, horiek dauzkaten proteina eta grasetan. Eta konturatu naiz, nire digestio aparatua okerren egondan momentu horietan, eutxinauan elikagaia izan dela benetan haragia. Ezta? Eta nik digestio arazo handia daukaten egun horretan, haragiak benetan mantentzen nau. Eta haragiak sendatzen dit benetan nire digestio aparatua. Gero, liburutera junez eta literaturara junez, eta horrela dago jasota, ezta? Digestio aparatuko gaitz askotan ondo funtzionatzen duen enfokea hau izan hori da, ezta? Hala eta guztiz ere, ba, beste alikagui batzuk ere jaten ditut, ez? Baina konturatu nahi zadez, ni oso berdura jalea nintzen, eta berdura okerren digeritzen duten elikagaietako bat da. Legumbrearekin batera. Zer esanik ez, irinak, zer esanik ez, zerealak. Osea, hoiek benetan nire digestio aparatuak, baina, bueno, ez ditu onartzen. Eh? Eta lakteoekin ere arazoak eukitzen ditut. Orduan, esan dizutena, arrautza, haragia, arraina, euren proteina eta grasa guztiekin, fruta, momentuko garaiko fruta, zerbait, baina batez ere hortan zentratzen da elikagaia, nire elikadura. Baratzen dut, zure etxean anitzanean, menua tripakiak eta 2 kiloko txuleta zarra. Eharra, eharra eura. Bai, bai, Oso ondo eta, nahi. bai. Bai, esan, markatu? Ez, eta konturatzen zera gero elikagai horiek daukatela benetan behar ditugu nutriente guztiak, ez da? Azkenean, elikatzen gara nutrienteak barneratzeko. Elikagaien nutriente batzu dauzkate, ez da? Vitamina, mineralak eta bar. Eta elikagai horiek nutriente guztia dauzkate. Gaur egun gertatzen zaigun gauza bat da, ba, elikagai asko daudela nutriente oso bajukoak. Eta jendea jaten ari da gauza asko oso kalorikoa, baina nutriente gutxikin, ez da? Esan dezaket, horrek funtzionatzen duela, ze ohitura hoie jarraitzen nabil joan den urte terdian, eta nire fisiologia, nire nola laguntzen dira nire osasun mentalerako ikaragarria da bai. Bai, bai. E, Zeintzu dira unai zure diru iturria gaur egun? Zein da zure lana? Bueno, nik urte hauetan azkeneko hamarkadan hemen erretiro hartuta kiroletik, ba, bueno, hainbat lan ezberdin egin ditut eta egiten ari naiz gaur egun ere bai. Nire espezialidadea berez kirol psikologia da, psikologo naiz eta kirol psikologian espezialidadea hori da, esan genezake, nire espezialidadea, baina, bueno, gaur egun, enpresa jarduera bat ere badaramat, ni arduratzen naiz, eta bi lan lerro dauzkat, ez da? Batetik, osasunarekin lotutako hainbat programa zuzentzen ditut, batez ere gaur egun hemen ja bizi naizen lekuan, Amurrion eta Laudion, bertako udalekin osasun programa pare bat dauzkagu martxan, eta saiatzen gera hor laguntzen diogu, ezta, herritarrei bizitza estilo osasuntsuagoak barneratzen, ikasten eta euren bizitzan txertatzen. Eta, bueno, lan horretan egia esan hori da nire lan orduaren, ez dakit esango nizuke, uneko 70 inguru, 70 inguru, eta hori da ere nire diru iturri garrantzitsuena gaur egun. Proiektuak nahiko sendoak dira eta gainera sendotzen ari dira eta handitzen. Eta oso gustoko ditzuk, ze, bueno, benetan hor sentitzen naiz oso realizatua sentitzen naiz, bueno, osasun arazoa dauzkaten herritarrekin egoten gara, kontaktuan, eta behar berezia dauzkatenekin,
Eta, bueno, gure akonpainamentu hori, hori da egiten dugun akonpainamentu bat, eta, bueno, aholku batzuk, edo orientazio bat, ez da bere bizitzan, nondik eta nora jo. Bestetik ere bai, azkenen urtetan lan asko egin dut kirol psikologo bezala, ja asesoramentu psikologikoan, ez da kirolari, ekipo, entrenatzaileekin, individualki, eta baita ere maila kolektiboan, eta hori ere nolabait mantentzen dut. Egia da, taldekin jardun dut ere bai, azkenen urte hauetan, eta selekzioekin, baina hori momentu enten utzi dut, baina kontsulta pribatu horretan, nolabait ere jarduten dut. Eta kirol psikologia arlo hortan ere bai formakuntza ere egiten dut. Ez da formakuntza ematen dut federazio, hainbat federazio, kirol federazioei, eta baita hainbat masterretan ere bai. Komentatu duzu, uko egin behar izan diozula, badakinik lan bat, bi edo hiru. Oso gustoko lanak zirenak. Hori, hori zela eramaten da hori, eh? Konta iguzu pixkat. Bueno, hori izan da prozesu honetan gauzari gogorrenetakoa, ez da, bueno, uko egita, gauza askori uko egin behar izan dit, ez da, azkenengo 2 urte hauetan, 2 urte terdi hauetan. Lanari, baina lehen esan dugu ez da, kontaktu sozialari, afizioei, pasioei, bueno, uko egin behar izan diot benetan gauza pilo bat. Eta hori izan da prozesu gogorrenetakoa, eta hortan nago oraindik ere bai, ez da, nire bizitza gaur egun ere, ez da gustatuko litzaidakena, eta etengabe egin behar izaten diotuko ez da gauza askoi. Bueno, hori da prozesu bat, esplikatu nezake maila teorikoan, maila psikologiko teorikoan zertan datzan, baina maila praktikoan bada izugarria, ezta? Eta hori, bueno, dolu prozesu bat eduki duen edozein pertsonak, ondo daki, ezta? Egun batetik bestera, maite dozun zerbait, edo gustora egiten dozun zerbait, batean ezin egin, ezta? Eta hori dolu bat da, dolu prozesu bat. Eta oso gogorra izan da. Eta hor onarpena, ezta onarpena doluaren prozesuan azken elementua ez da onarmena da. Ezta dolua esan genezake bat gainditzen duela dolua prozesu bat onartzen duenean. Hori ez da egun batetik bestera egiten, bakizu ondo. Eta bueno, hortan dihardut, ezta? Baina esango nizuke, bueno, baina ondo, osea, ari naizela ez da prozesu hori aurrera ematen eta garatzen. Eta gaur egun, konturatu naiz, ez da, proiektu batzuei edo lan batzuei edo gauza batzuei uko egiteak, beste perspektiba bat ematen ari zaidala bizitza, eta beste ate batzuk ari dela irikitzen, ez da? Nahi izan dezula, onarpena. Eh, Zuri entzuna naiz ere, hainbat aldiz, goizetan oetik ezin jeikita goten zarela, zure seme alabek ikusi izan zaituztela behin baino gehiagotan, erizain bat ere baduzula laguna, etxera etortzen zaizuna eta hor txuteren basartzen dizuna Mhm. berpisteko, Bai, e, konta iguzu pixkatu nahi, nolaen zure egun bat, zure energia maila, zer egiten duzu energia hori igotzeko, gero ere, ez dizut den galtu, baina zenbat suplemento hartzen dituzun, bai, e, zenbat analisi, konta iguzu bai, pixkat orain, zure gaixotasunen egozu dia sartu zer bai, gaixotasun dakasun, eta zure eguneroko batean zer bai, gertatzen zaizun. bai. Bueno, gaixotasun honen oinarrian dago prozesu bat, eh, seguramente gaur egungo gaixotasunen ehuneko 90 dauzkagun gaur egungo gaixotasun modernoan ehuneko 90 gaixotasunetan dagoan prozesu bat. Eta da bioenergetikoa. Dago arazo bioenergetiko bat, arazo metaboliko bat. Eta hori dago gaixotasun honen oinarrian, ezta?
Hau da, gure zelulak badaukate elementua deitzen dena mitokondria, mitokondria horretan energia sortzen da, bale? Hainbat nutriente eta hainbat elementuekin, eta gaixotasun honetan hori oso kaltetuta dago. Hainbat esplikazio eta teoria daude, baina bueno, hori nahiko kaltetuta daude. Baina beste gaixotasun askotan ere hori kaltetuta egoten da, eta bestelako sintoma batzuk agertzen dira. Orduan, bueno, igarri duten gauzetako bat hori izan da, ez da, energia falta, eta hori izan da oso gogorra, ez da, ni beti oso energia eduki dut ezagutu nauz, ez da, bueno, belarreizko zuloetatik energia atera zait bizitza guztian. Eta eduki dut denei emateko, eta de hecho, bueno, ba, egin eta eman, eta orain izan da, ba, bateko energia galtze bat, ez da, eta, bueno, ba, hori, goizak gogorrak izan dira, ez da, oin, hobetzen ari naiz zentzu horretan, baina em, hori, goizean ezin hobetik jaik ez da, eta ezin energiarik lan egiteko, ja ez esanik ez ariketa egiteko edo. Eta batez ere ba, familia batian, ez da, seme-alabekin, eta, bueno, kontestu sozialen, bai, ez da, ingurukoak ulertzea zer gertatzen zaizun, ez da. Eta, bueno, prozesua izan da oso potentea eta izaten ari da eta asko ikasten ari naiz, eta maila teorikoan ere bai, ez da, maila bioenergetikoan zer gertatzen den gorputzean energia euki edo ez eukitzeko. Eta izaten ari da prozesu oso potente bat, ez da, ba, ulertu zer da zelula, zer da mitokondria eta hor zela sortzen den energia, ez da. Asko betu dut, azkeneko hilabetetan asko betu dut, nire energia maila asko betu da, eta gero eta gutxiago kostatzen zaitu beti jaikitzea goizetan, hala eta guztiz ere badauzkat egun batzuk okerragoak, gaur adibidez ez da izan oso egun erreza beti jaikitzeko, baina bueno, badauzkat nire estrategiak. Eta estrategietako aiozu da argia, eguzki argia. Osea, hori da konturatura izena, nik hau oindala asko, ez da sentitzen nuen ja, seguramente gaixote horretik, sintoma batzuk nire gorputzean ja bat zeuden, eta ja konturatzen nintzen eguzki argiak benetan kargatzen induela pilak. Eta gaur egun argia da nire terapiarik importantenetako bat. Edo bai, kanpoan argitasuna badago, eta beti dago kanpoan argitasuna, eta eguzkia badago eguzkitan, edo bestela ere, ba, badaukat lanpara bat etxean, ez da argitasun bat ematen duna, ez da? Eta horrek, hori benetan izaten ari da, ba, nolabait ere, bueno, terapia oso potente bat, ez da? Eta gero, ba, lehen elikadurakin kontatu izan bezala, ez da, joan naiz literatura, eta ez esaten du honek, liburuetan zer dago eta honi buruz, eta bueno, ba, hau idatzita dago, ez da, aspalditik, helioterapia. Gaixotasun askotan, antibiotikoak sortu aurretik, gaixotasun askotan, erabili izan da eguzki argia, terapia bezala, bizitza guztian, ezta? Nik uste dut ezagutza batzuk galdu ditugula gaur egun, eta medikuntzak ere galdu dituela, eta bueno, bizkat berreskuratzen ari nahi ezagutze eta praktika horiek, ez? Eta hori elementu oso importantia izaten ari da. E, bestetik, oso elementu importantia ere bai, nolabait ere ritmo zirkadiano esaten dena, ez da, edo gure gorputza badauka horrako, ez da, eguna, gaua, egunez gorputza gauza batzuk egiten ditu eta gauez beste batzuk, ez da. Erritmo hori, ritmo zirkadiano hori ondo eukitzea izaten ari da rekuperazio prozesuan oso importantea. Orduan asko zaindu behar izaten dut, jan orduak noiz diren, eta batez ere gaueko loa. Kaltetuta auki duten prozesu bat izan da benetan loa. Eta, eta orain asko rekuperatzen ari naiz hori, eta gaur egun beste modu batera ja hobeto lo egiten dut, eta hori, ez? Orduan hor hainbat estrategia ez da egon dire, dudari gabe bizitza erritmoa jetxi, lan erritmoa jetxi, entrenamentu erritmoa jetxi, e, ere erlazio sozialen erritmoare jetxin behar izan dut, ez naukan energiarik ez da harreman sozialetarako ere ez. Eta bueno, hor hainbat estrategia erabiltzen ari naiz, eta bueno, ba, dudari gabe elikadura eta nutrizioa oso importantea, eta suplementazioa.
Suplementazioa batez ere nutriente hoiena, ezta? Gure elikagai dauzkaten nutriente suplementazioa. Vitaminak. Nire tratamenduaren parte importante bat izaten ari da reposizio minerala eta reposizio vitaminen reposizioa. Baina dosi altuetan, ezta? E, Deitzen da dosi farmakologikoak dira, ez da edozeinek hartu ditzazken vitaminak ahotik, baizik eta gainera askotan zain bitartez egiten den reposizio bat da.